Hemen aurkezten dugun obra honek seinumapa.net dial version izena du, bai? Eta, bueno, oinarrian lan kolektibo bat da. Seinumapa.net da Audiolab kolektibotik aurrera ematen dugun proiektutako bat. Eta azken 10 urteotan Euskal Herriko soinuak biltzen ibili gara. Beraz, berez, sarean dagoen mapa bat da, eta mapa hortan 2000 bat soinu daude. Hemen zer egin dugu, abiskat erakusketaren gaia paisaren murmurioa zenez, guretzako ezin hobea zen gure mapako artxibo hori erabiltzea instalazio lan bat egiteko. Beraz, ezin duguna izan da nolabait mapa irrati bihurtu. Eta irrati bihurtze hortan nolabait bisitariak irrati zar bat erabili behar du mapan dauden soinu horiek entzun ahal izateko. Eta, bueno, nolabait metafora bezala balio du guk ere paisaiarekin zer erlazio dugun. Ez da, mendira goazenean nahiko genuke txori guztiak kantare egotea eta alde egiten dugunean edo kotxe arrankatzen dugunean ja ahazten dugu. Ez orduan, nolabait, metafora bezala balio du. Gero egia da, soinu ez gain, badagoela hortartean, halako saiakera teoriko bat egina, hain zuzen zarataren, murmurioaren eta paisaiaren inguruko loturei buruz, eta orduan entzuleak edo bisitariak ere topatu egin behar du dial hortan, irrati batean baliz bezala, diskurso hori edo saiakera hori pusketetan banatuta dagoena, batartean ere hitza dagoela adieraziz. Orduan, azkenean gu gonbidatzen duguna da, edo zin etorri dadila, eseri dadila, eta entzun dezala, irrati entzun luken bezala.